Bermeon hasiko dugu gaur sustraia saioa. Urdaibai kontserbak kontserba lantegi txiki bat da, Hildak eta gatz gutxiko antxoak prestatzen aditua. Nekaturrek Diman egindako batzar orokorraren laburpena egingo dizuegu albistegian. Nekatur turismo baserrien eta landetxen elkartea da. 2019 urtean, Ainarak eta Ainoak labandula enpresa zabaldu zuten Otxandion. Bi ekintzaile hoien ibilbidea ezagutuko dugu. Slow Food nazioarteko mugimenduak kontsumo eta ekoizpen txikien eta elikagai osasungarrien kontsumo arduratsua sustatzen du. Bermeoko portuan, Longen inguruan, kontserba lantegi batzuk biltzen dira. Hoietako bat, Urdaibai kontserbak da. 2009 urtean sortua lantegi txiki bat da. Aitorrek, Gudiker koñatuak eta Jose Aitaginarrebak gobernatua. Jose dugu proiektuaren arima. Italiarrak gure kostaldean lehorreratu zirenean, Engraulis enkrasikolus antxoaren bila zebiltzan. Munduan dauden 9 antxoa espezietako bat da. Erreferentzia txiki horrek produktuaren jatorria bermatzen du. Bermeon beti egin da salasoi etxietan, ze Bermeoko portu beti izan da oso garrantzitsua, Bizkaiko garrantzitsuenetariko bat izan zen. Etxien beti egin da bie latak okitzeko antxoi jateko etxien. Eta gero italianok etorzien honaz, eureke emoteko ezaben okin antxoa nahiko beranitzo zuen, orden hona etorzien antxoa bile, eta eureke gazaben aportzu eta hau kulturien, enpresa bat sortuteko, da enpresak egiteko, jenteak egiten zan dauen etxien. Gutako gune produktuek, diez antxoi binagretan, bokero hile ditzuten datzona, atune, gero pate eta hildak gehien bat. Guk salduten du produktuek gehien bat zuzen, salmenta zuzena, dala fabrikera datozen jentiek, eta gero hemen Bermeon mungin Bilbondako uzten da batzu salduten da bina bebai produktue, eta gero gehien bat bebai BBK egiten dauen herri guztietako azokatan parte hartu dugu, eta guretzako hori eskaparate handi bat da. Bi produktu dira bereziki aipatzekoak. Gatz gutxiko antxoak gatzunetan sartuta eta hildak. Gatz gutxiko antxoekin atera ziren merkatura, gainerako kontserba lantegietatik nabarmentzeko. Gu enpresi gaz hasi gineniko, zeus ere ezberdina eta bizan genuen, eta hasi ginen antxoa gatz gutxikoarekin. 2008an ezaben okin inok, goaz eginen beragaz, eta gero bebai hildak. Ontsen momentuen hildak eta antxoak diez, gehien salduten diezenak, eta hildi da azkenien pintxo bat oso erreza jaten dela, asko gustaten dena, eta produktu honakaz badauen azkenien igarreiten da. Antxoi hilda dune, Kantauriko itxasoku da, eta gero dakona gatz gitzikuek niretzako da gatxabadako, zeokin inbidaoz beran konservanti da, bai jente asko hori arazoetako zenaten txinugaz, eraztatzona gustaten gatza asko jatie, eta gustaten datzo antxoie aukeriedako jateko. Gaur hildak eta antxoak prestatzen eta ontziratzen ari dira. Gudikerrek ontziratzen dituen hildak Amaiak prestatzen ditu. Roziok berriz antxoa gazituak prestatzen ditu. Pintxo jildena oso erreza daiteko, egiten da azeitunie, gindile antxoie, gindile da azeitunie. Azkenean erreza da, guk erabiltzen dune antxoie da Kantauri itxasokue, geure antxoie erabiltzen duna beti. Zenbakarri dakogu bertoko antxoiegaz. Eta hemen dakogu rozio, antxoak egiten, dauen egiten da gatzik itxikoa. Gu garrantzi asko emotentzaku garbitasunerik. Orden berak hartuten dau banan antxoa bakotza, kenduten txoz ule guztiek eta bai egiten txo forma politxe mitzeko, gero dependezetarrotan sartuteko. Guk antxoi erosten du apirilak edo maiatzan hasten da kanpaina, erosten du behar duen kiluek urte osorako,
eta barrietan emiten da. Gatxagaz, antxoie gatxa, gero pisu bat, botateko odol guztie, eta urtebete gitxinez izten dugu bertan, ze ja urtebetetik aurrera guretzako, dago ja heldutasun punto bat, aldala, hasi. Eten da hori, izten da urtebete, da gero ataten da behar dizen kiloak egunien beharreitzeko, garbitzuten da gatzatak kenduteko, uregaz, gero igiriten da kenduten datza zala, igiriten da antxoie, filetieteko eta zurrek kenduten datzu. Traputan sartun eta azten gara, rozio dabla egiten dala balan-balan ulieken du, bai, eta gero, eta arrotan sartu, depende ze formatu egiten dan, hori zuen botateko da zarratuko. Gatz kantitatea murrizteko ura funtsezkoa da. Bakailaoarekin egiten den modu berean gezatzen dira. Prozesu bera da. Gatz gitxikoe lortuten da uretatik pasaten bakaioalez. Uretatik zenbat eta gehiago pasa, gatzak enduten da. Lehen esan dudan moduen, barrietik ataten duniko prozesu bedarue uretatik pasateko gatzatak enduteko da sala da garbitzuteko, orduen zenbat eta gehiago pasa uretatik gatzak enduten datzu gehiago. Bai hor kontu zaukin bidez, asko kenduten batzakun gatza kaduzidade azkenien beran kontserbanti da. Orduen kontu zaukin bide horregaz puntuaz. Lan horiek behar bezala egiteko esperientzia funtsezkoa da, eta Roziok eta Maiak esperientzia sobera dute. Bertan daude Urdaibai kontserbak sortu zenetik. Esperientzizek nik uste dut emoten dauela laneiteko erara, no? Azkenien pertsona batek ez dakienak ez dakona esperientzirik, ez daki manejaten antzuile, ikusten zuen moduen berak hartu da segiduen egiten dau. Gero bai, kontuten okin bide ulieken duteko, arraskaten bazun lar, injarrasko gaz, okelieken duten da. Da hori ez da ona, azkenien, mermazko dako. Eta gitxeiten bazun, uliek barrukoek ez dezataten. Horren okin bide esperientzia horretarako bai, ze edo nor datorrona da bai, erreza ikusten da, bai, gero egiteko orduen ez da erreza. Garbitu ondoren, Roziok balantza bat erabiltzen du antxoak hainbat salmenta formatutan ontziratzeko. Urdaibai kontserbak Kantauriko lehengaiak erabiltzen ditu. Kontserbagileen eta basurako arrantzaleen arteko lankidetzak Euskadiko arrantza munduari bizirik eusteko aukera ematen dio. Sektore ekonomiko garrantzitsua da eta gure kulturaren eta tradizioen altxorra. Honek barkuek bajurakoek, barkos de bajura, peska de bajura ditzuten datzuna, horrek oso garrantzian dizedako iez, azkenien neurek ekarten da bie arraine porture, eta guretzako zuti bentara kofradire erosti bertan, eta ikusti zer erosten duen, garrantzi asko dako, no? Orduen, bentara zuti ikusten produktue, eta zuk erabakitzi erosi edo ez, eta ze preziziotan pagaten zuen, zeuk erabakitzen zu horre gauzek, eta horrek, uste dut, dana dakola loture handi bet dela itxasotik, azkenien, produktu finalean. Urdaibai kontserbak eta Apraiz marka kalitatearen eta ondo egindako lanaren sinonimo dira. Gainera, gure flotak arrantzatutako produktuak direla bermatzen dute. Otsailaren 26an, Nekatur, Euskadiko baserri turismoen eta landetxeen elkarteak ohiko batzar orokorra egin zuen. Elkarteko kideak Dimako Garena jatetxean bildu ziren. Inguru zoragarria da, bertatik Gorbeiaren silueta nagusitzen da. Ondoren, ekitaldi publikoa hasi zen, korrontziren emanaldiarekin, eta izaskunen eta udaneren dantzekin, dardara dantza taldekoak biak. Gure herriko erakundeek ere Nekatur babestu zuten. Nekatur funtsezkoa baita, enplegua sortzeko eta landa eremuko biztanleria finkatzeko. Errebelebo generazionala Nekaturrentzako oso garrantzitsua da.
Gure bazkideen gehiengoak 55-60 urte bitarte ditu. Eta horregatik gure etxeak gehitzen ordez gutxitzen ari zaizkigu. Gero egia da ez dela oso erresa, gure etxeak askotan gehu bertan edo ondoan edo aldamenean bizi gara, eta orduan ez da erresa aktibitate hauek transmititzea beste norbaiti. Instituzioen laguntzaz eta geuk egiten dugun aldegun ahalegin guztiaz, espero lehenengo sektore guztian bezala gure aktibitatean ere errelebo turistiko bat, errelebo bat izatea. Aurten, Bizkaiko txakolina jatorri izena izendatu duten nekaturren enbaxadore, landa eremuarekin duen harreman hurbilagatik. Emozio handia sentitu dut, eta diskurtsuan esan dudan bezala, ardura handia da. Elkarrekin egin behar dugu lan. Beti da hobe elkarren eskutik ibiltzea, sektore bakoitzean garena sustatuz, gure landa inguruak, gure tradizioak, eta gure nortasuna. Eguna garenan egindako bazkari batekin amaitu zen, Michelin izardun jatetxeko Julen Bazek prestatua. Labandula enpresak Otxandion ditu bere laborategiak eta saltokia. Kosmetiko naturalak fabrikatzen dituen enpresa hau Ainarak eta Ainoak sortu zuten 2019an. Inaugurazioak bat egin zuen pandemiarekin, baina orduko garai zailak gainditzea lortu zuten. Labandula sortzeko proiektua aisialdian sortu zen, eta gaur egun proiektuari gogotsu eusten dion enpresa txiki bat da. Bizitzeko era bada, pentsatzeko filosofia bada, eta gure produktua, gure izan ditugu, gure amamak eta irakutsitako gauza horrei danak, ukendu batetik hasiera baten sana, gero eskaintzia hainbat eta hainbat produktu, presio uste dut razonable baten barruan, eta kalidade handikoa, eta beti ingurumena zainketan dala gu gehien maite duguna. Urte gutxi behar izan dute Euskadiko herri ia guztietara iristeko. Estatuko beste hainbat tokitan ere zabaltzen hasi dira. Hori delata, ekoizpena handitu behar izan dute, baina artisau teknikak bidean galdu gabe. Euren produktu ugariek hainbat zigilu dituzte, besteak beste ekoak direla bermatzeko. Zigilu horiek ateak zabaltzen dizkiete merkatu berrietan. Labandulak lortutako zigiluak urtean pasaualaz lortu dugu, bere denpori eruan dau, baina egisa da, azkenean horre garantisa bat emute xauela bai produktuari, bai gure kliente finalari ero dendatan eta saltzen dugu nahi, kalidade bat, egin behar bat, nola izan da lan hori, eta horre danak eraikin dozkuna da askoz be leku gehiautan egon alizateko posibilidadea eukitea. Euren produktuen kalitateaz jakitun, nazioarteko lehiaketa ospetsu batean izen ematea erabaki zuten. Organics Clean Awards lehiaketan hain zuzen, eta emaitza ikusgarriak lortu. Irabazleak izan gara eguneko maskarilan, esne garbitzailean, aftersunan, eta gero produktu familiarra bezala irabazi dauena izan da balsamo pektorala. Eta gero geratu gara finalistak marka zertifikada moruan. Orduan honekin jozku gure autoestimia igu eta gure bezerua be eskertzen dabe sari horrei jasotea ze bermatzen dagoena da gure kalidadia. Laborategi ezin garbiago hauetan, Ainarak eta Ainoak lanari ekin diote. Ainarak basailena eta olioa pixatu behar ditu prestaketa hasteko. Gero irauli eta egun batzuetan bertan egongo den produktu bat gehitu dio. Basailen oleato bat da. Gaurrin biguna da kalendularen oleato bat. Eta nuningu girasoleko olioan, girasol ekologikoan. Orduen, inguna da 3 egunez aukin beratzen olioan, temperatura oso bajuan,
eta horrela kalendularen propietateak urtengo dira oliora eta erabiliku materia prima bezala gure krematan. Alden heinean gure landarak izaten diaz, badaku hortu txikitxo bat, eta hor aukiten dugu bai kalendula landarak eta tomillosko landarak bai. Baina badauz beste batzuk urteten garela basotik jasotera, adibidez zelidonia, dala jodo bedarra, murajes, berbena, eta horre jasoten dugu basotik. Oleato honekin inguna da balsamo botanikoa deritzoguna eta da linea fisioentzako eta dakun linea bat. Orduan, badia urte batzuk fisioterapeuta, Euskal Herriko fisioterapeuta ezberdin batzuk konfietan dabizena gure produktuetan eta hauze hortarako izango da bideratuta. Ontzirak eta aretoa erakutsi digu Ainoak. Gaur, xaboi hidratatzaileak atera behar ditu moldeetatik. Kasu honetan, mai vibradore badaku, bertan jaboia iken du, honei barketa honekan personalki inoskuna dia, botaten duzkue jaboia bota iken du, eta hau egoten da vibraiken ordu bat, o lo que sea. Behin ja gertu dauenean, zikatzen izten dia egun pare bat, eta ja denbora hori pasautakoan, hainbidana da desmoldau, eta barketa osua itxi hilebete zikatzen. Hemen 2 kilo jaboi sartzen dira, eta gero bertatik 25 pusketa jaboi urtengo dira, bale? Hemen beste sala baten gaude, jaboiak bertan geratzen dian bezala, kasu honetan txampuak dira, txampu soliduak, bale? 5 klase iken ditugu, eta hau txampu hile normalantzako da. Eta, bertatik hartu, eta ja hona tortzen ga, hemen bakoitza bere kajatxuan sartu, etiketatu, loteatu, eta ja gertu egongo litzake salmentarako. Denda espezializatu txikietan, internet bidez eta instalazioetan jasotzen dituzten bisita ugarietan merkaturatzen dute euren produktu sorta zabala. Labandulako produktuak leku ezberdinetara bialketan duguz, alde batetik belardendak edo orbolariuak, farmaziak, kooperatiba konsumo lekutan, eta nola ez, bertan, gure laborategi dendan, eta web horrian bebai. Ainoak eta Ainarak kosmetikagintzako alor ugarietan jaso dute prestakuntza. Halere, kontrol zorrotzak dituen sektorea izanik, ingeniari kimiko baten babesa dute. Bera da produktu bakoitza aurkezten duena, bai estatuan, bai Europan. Labandulako produktuak eta kosmetikako produktu guztiak bezala, oso rigurosuak dian eta estriktua dian kontrolak bete behar dituzte. Kasu honetan, Agencia Estatal Medicamento Produktu Sanitoriok eramaten dau, beha kontrolatzen dau, azkeneko kliente finalak eduki daizela artikulo bat, ero produktu bat, garantia guztiekin. Gero gu badaukogu beste teknikari bat, labandulan, bera okupatzen da Europara eramaten gure zertifikaua, gure informazio guztia, eta beha garantizatzen dau produktua dauela saltzeko bezala. Labandula, Ainararen eta Ainoaren lan proiektua etengabe aurrera doa erroak galdu gabe. Artizautza eta kalitate goreneko kosmetikoak egiten dituen enpresa eredu honek landa eremuak garatzen laguntzen du. Mikel Kormentzana, abeltzaina eta frutazaina da, Flekbik arrazako behiak ditu eta Slow Food Araba elkarteko kidea da. Gaur, Jose Antonio Arbedaz elkarteko presidentea hartu du bere etxaldean. Biek belardi bisitatu dute. Mota guztietako ganadua hil eta eraldatzeko zentro hau duela urtebete inauguratu zuten. Bedarbide elkarteak jarri zuen martxan. Mikel elkarte horretako bazkide da, eta instalazioak erakutsi dizkio Jose Antoniori animaliak sartzen diren aretotik hasita.
Jose Antoniok aurkeztu digu Slow Food mugimendua, beraren oinarriak nekazaritzako artisau ekoizpenak eta lurrarekiko begirunea direla esan digu. Bueno, Slow Food nazioarteko mugimendu bat da. 1996an sortu zen Italian. Eta horren helburu nagusietako bat, elikagai osasungarriak ekoiztea da. Planetarako garbiak eta ekoizleentzat justuak. Mundu guztiak ondo elikatzeko eskubidea duela uste duguta. Buena para todos. Slow Foodek presentzia handia du Araban, lan eta dedikazioa handiari esker. Cuando se creó en Álava Araban 2024 urtean sortu zenean, Slow Food mugimendua zer zen transmititzeko ahalegin handia egin zen. Lehenik, Gasteizko gastronomia elkarteen artean. Mugimendua sortu genuenok, elkarte horietako bazkideak baikinen. Eta ekoizleak berehala batu ziren mugimenduarekin. Horrek asko lagundu zigun aurrera egiten. Gero, ikastetxeekin ere gauzak ondo joan ziren. Elikadura hezkuntza baita gure helburuetako bat. Beraz, poliki-poliki hirian dinamika garrantzitsu bat sortu zen. Erakundeak ere ohartu ziren hau onuragarria izan zitekeela, eta gure proiektuak aurrera ateratzen lagundu ziguten. Hora de poder desarrollar nuestros proyectos. Desager daitezkeen arraza autoktonoak eta nekazaritza produktuak defendatzen ditu Slow Foodek. En Álava concretamente Araban gure baluarte produktu gorena Añanako gatza da. Eta Arabako Errioxako arroniz olioa, melokotoia, azpigorria, azpizuria. Martina Uraza ere bai. Slow Food Araba elkartea arduratu baitzen Martina Uraza berreskuratzeaz. Eta orain oso zabalduta dago lurralde osoan. Mucha vida dentro del territorio. Orain mugimenduak Slow Food Farm jarri du martxan. Etxaldeak identifikatu eta euren filosofiarekin bat datozela ziurtatzen dute. Slow Food Farm venía a ser las granjas Slow. Slow Food Farm ekimenean Slow etxaldeak daude. Hainbat etxalde batzeko sistema bat da, agroekologiatik abiatuta eta Slow Food printzipioak kontuan hartzen dituena. Gure asmoa da etxalde horiek agerian jartzea, balioestea, babestea eta erakustea gauzak ondo egiten dituen jende asko dagoela. Baina ez dakigu non dauden eta zer ekoizten duten. Slow Fooden beti izango dute gure babesa. Baldin eta konpromiso sozial horrekin lan egiten badute. A la hora de realizar su trabajo. Bedarbidek belardi sortu zuen bere animaliak hiltzeko eta bere produktu eratorriak eraldatzeko beharrak bete nahian. Zentroa zabalik dago erabili nahi duen edozein abeltzainentzat. Printzipioz gure helburua ez da bakarrik hiltzea, baizik eta hiltzea, zatitzea, eraldatzea eta sukaldatzea, eta gero baserritar bakoitzak erabakitzen du noraino heldu nahi duen. Asuntua da aukera izatea gure merkatuetan, gure produktuan nahi dugun moduan, saldu ahal izatea. Elkartean 35 baserri gara, baino zentrua baserritar guztiei guztiz irikia dago. Leku guztietako baserritarrak, eraldaketa nahi dituztenak, hemen daukate bere etxea, nahi dutena egin ahal izateko. Behiak, ardiak, zaldiak, ahuntzak edo hegaztiak ere belardin hil daitezke. Hasierako alde horretan, animaliak aturditzeko lekuak daude, hortik sartzen dira animalia handiak, behiak, zaldiak eta olakoak, hortik txerriak, eta hemendik bai bildotzak, bai antzumeak, eta gero beste zonalde honetan, bai hegaztiak eta bai untziak. Belardiko sukaldean, mota guztietako platerak presta daitezke.
Gure ideia da animaliak izatetik elikagaiak izatera pasatzea eta leku hau ezinbestekoa da horretarako. Hemen sukalde honetan baserritarrak bere produktuak eraldatzeko edo sukaldatzeko aukera guztiak ditu. Orduan baserritar bakoitzak erabaki dezake bai ez dakit barrukiak edo gisatuak edo saltxitxak egosiak edo baja temperaturan egindako ez dakit bildotzak edo antxumeak bere merkatura zuzenean eramatea. Zergatik ikusten dugulako jende askok momentu honetan edo ezin du edo ez daki gauza batzuk sukaldatzen. Orduan gure aukera da gure kalitatezko produktuak, baita ere kalitatezko edo ez dakit era naturalean sukaldatutako plater bat merkaturatzea gure produktuak leku bat izateko merkatu horretan. Belardik, inguruko abeltzainei zerbitzu emateaz gain, zeregin sozial handia betetzen du. Urduñako elkarte baten bidez, inoren kargura ez dauden adingabeak prestatzen ditu. Mikel abeltzaina da, baita frutazaina ere. Tologorri markako marmeladak eta zukuak egiten dituen sukaldea erakutsi digu. Fruitu txikiekin egiten du lan eta egiten duen guztia ekologikoa da. Santa Clara baserrian gaude, bertan tologorri produktuak ekoizten ditugu, guk ekoizten ditugu frutak eta gero eraldatu egiten ditugu mermelada, zuku, konpotetan eta hainbat produktuetan. Ekoizpen guztia zuzenean merkaturatzen du azoketan eta denda txikietan. Baserri honetan ekoizten ditugun fruta anitzak dira. Fruitu txikietan egiten dugu groselle andere matzgorria, andere matzbeltza, txuria, arakatz gorria, txuria, magurdia, masusta, gero daukagu ruibarboa, daukagu hainbat fruta nagusi ere, sagarra, madari, pikua, gerezi, hainbat gauza. Eta gure estrategia ez da kantitatea handiak izatea produktu bakoitzetik, baizik eta diversitate handia izatea merkatuetan ahalik eta produktu gehien eskaini ahal izateko kontsumitzaileei. Salmenta egiten dugu, salmenta zuzena, bai merkatuetan, ferietan, kontsumo taldeetan eta denda txikietan. Mikelek frutekin eta abereekin egiten duen lana txalotu du Slow Food Araba elkarteak. Slow Fooden barruan aspalditik daukate baserritar txikiekin lan egiteko erronka eta azkenengo urtetan baita ere eman dute eztabaida nekazaritza ekologikoarekin eta agroekologiarekin zuzenago lan egitekoa. Orduan erabaki zuten baserritar agroekologikoak ez dakit, rekonozimendua emateko aukera eta guri proposatu ziguten, kriston ilusioa egin zigun, eta bakarrik eskertzea Slow Fooderi emandako eztabaida eta emandako iritziak. Mikelek tologorri ustiategiaren bidez lurra lantzen du gehiegi ustiatu gabe. Kontzeptu hori guztiz bat dator Slow Food filosofiarekin. Izan ere, nekazaritza jasangarria eta horri lotutako kultura guztia ditu jomugan Slow Food mugimenduak.